Kaixo, gu, Mikel, Oñatz, Nere, Maite eta Lukel gara, eta gaur uraren dentsitatearen esperimentu egingo dugu. Esperimentua egiteko behar dugu ura, prezipitazio ontzia, balantza bat eta dagoen hozkailua. Ura prezipitazio ontzia botako dugu. Ehun mililitro eta pixatu egingo dugu. Eta pixatzen dut 55,5. Eta orain, ura hozkailura eramango dugu. Hozkailuan zortzionez egon da, volumena igo egin da. Eta orain berriro pixatuko dugu eta ikusten dugu 55,5 pixatzen duela. ur izoztuan masa berdina, baina volumena handiagoa du, beraz dentsitatea jaitsi egin da. Izotzaren dentsitatea bajatu egin denez, uretan flotatu egiten du. Espero gustatu izana uraren dentsitatearen esperimentua, gu Elgoibar Institutuko DBH bateko ikaslea gara, hurrengora arte.